Hmm? Hmm. Euskal idazle bilbotarra. Mila bederatzireun, hogeita mairuko urriaren amalauan jaio zen. Amabi urterekin Euskara ikasten hasi zen, eta hogei urterekin bere lehen poemak Euskaraz argitaratu zituen. Nobelak, antzeslanak, entzeguak eta ipuñak idatzi zituen, baina batez ere, poesia generoan handia gutzi zuen. Bere poesia sozialak bide berria sortu zuen euskal literaturan. Arri eta herri, edapen eta eragin handiko lana da.